ere. Olentzero joan zaigu, mendira lanera, intentzioa egitera, aritu duanian, Jesus jaio dala, lasterka eta rida, berri ematera. Horra, gure olentzero, zilparo zilian duela ekeritarago, kapoiak ere bai zuarantzatuekin, Ilan meriendatzeko botilarruakin Olentzero buru handia, entendimendu jantzia Batarrazera gera nomendu, botarroaz gozagia Aioren tripandia, tarararararara Aioren tripandia, tarararararara Gitzi entzun da, A ver. Eta hiru. Ator gure etxea, azpina zinean jatera, ospazuzeko, aiztaren tamaren ondoan, aurreko tambolin hori, gaztainak erreak dira, txiklitzak lagun. Zaborako txikikara. ¿Qué es el Papá Noel? Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, no sé, la jingle bells, jingle bells. Hemen apurruzakia dago, Bai.